unibertsitate bezala gure helburua da ikaslei aukera bat ematea praktikan bitartez enpresan, esperientzia bat lortu dezaten eta batez ere hobetu dezaten bere formakuntza prozesuak. Orduan, proiektu honen ezaugarri nagusiena da aukera hori landu ikasleentzat praktikan bitartez, gaitasun tekniko eta zeharkako batzuk joateko garatzen enpresaren eremuan. Kasu horretan, Ulma Handelsystemek eskaintzen dien aukera gazte enpresa proiektuaren bitartez ikaragarria da. Zentzu horretan lantzen dute eremu erreal batian konpetentzia guzti horiek eta ezagutza berri horiek. Orduan, unibertsitateak ematen die aukera biak enpresa eta hezkuntza unibertsitatean uztartzeko. Onura nabarmenena da karrera amaituko dutela enpresaren esperientzia batekin. Non eremu errealetan aukiko dute aukera bere gaitasunak lantzeko. Hori izango litzateke abantai nagusia enpresa barrutik ezagutu, ikusi jendean nola egiten duen lana, harreman horiek, profesional harreman honek, bai talde eremuan, bai talde lanean edo individualki, ezagutu erabaki prozesuak eta guztia, enpresaren eremuan. Enpresak geroz eta gehiago arduratuta daude talentua kaptatzeko edo etorkizuneko langileak lortzeko. Orduan, proiektu honek aukera ematen du ikasle den bitartean ezagutzeko eta joateko bere ibilbide profesional horik elkarrekin garatzen. Orduan, ikasleari jutia aukerak ematen, berak gaitasuna hartzen digoan enean. Guretzat formazio honen helburua da elkar ezagutu eta hitz egin tutoretzaren obligazio eginkizunak eta tutoretza bat zer den. Orduan, tutore on bati eskatuko geniokena da harremana sustatzea bere ikaslearekin, aukerak izatea elkar hitz egiteko eta elkar lantze horretan, eta gero jarraipena egin dezan, unibertsitateak eskatzen dion mugarri horietan joateko gainditzen ebaluazio horiek. Baina bereziki emateko aukera elkar hitz egiteko eta elkarrekin joateko ibilbide hori sortzen eta garatzen.